Larunbateko euskal preso politiko eta iheslarien eskubideen aldeko manifestazioan parte hartzeko azken deia egin du gaur Sarek. Iazko urtarrileko mobilizaziotik urtebete igarota, Saretik presoen egoerak berdin jarraitzen duela salatu dute. Hala ere, presoen eta senideen eskubideen defentsaren indar metaketan urrats handiak eman direla adierazi dute. Iruña eta Gasteizko parlamentuetan alderdi gehienek onartutako iniziatibak eta euskal sindikalgintzak agertutako babesa nabarmenduz. Bestalde, etaren armagabetzea Ipar Euskal Herriko alderdi guztien babesarekin lortu zela gogorarazi dute, baita euskal jendartearen bultzadari esker. Ez dugu amore emango, urrunketa politikaren ondorioak oso larriak baitira. Euren senideak 40 minutuz bizitatu ahal izateko egiten dituzten kilometroak kontuan izanik, senideek munduari buelta eta erdi emateko aukera izango lukete. 63.000 kilometro alegia. Espetxe politika honegatik, motxila dun umeak euren haurtzaro zein gaztaroa baldintzaturik dute. Asteburuetan 100 kilometro egin behar baitituzte. Aita, ama edo biak orduak batez ikusi ahal izateko. Gasteiz eta Iruñeko adostasunetik abiatuz, larunbateko mobilizazioa Parisen eta Madrilen eragiteko ezinbesteko urratsa dela adierazi dute. Larriki gaixorik daudenak edota zigorra bete eta gero kartzelan jarraitzen duten presoak ere gogoan izan dituzte. Egoeren larritasuna nabarmenduz eta giza eskubidea, konponbidea eta bakea helburu izan da, larunbatean herritar sare zabala osatzeko deia egin dute. Egiten dugun ahalegin kolektibo honek aurrera egiteko balio dezan nahi dugu. Euren gotorlekuetan daudenak mugiarazteko, Espainiar zein Frantziar estatuei egoera honen amaiera exigitzeko, eta elkarbizitza baterantz abiatzea posible dela irudikatzeko. Azken finean, urtarrilaren 13an euskal jendarte osoaren isla irudikatuko dugu. Ziur baikaude jendartearen gehiengoa norabide honetan aurrera egiteko prest dagoela, eta urtengo manifestazioa horretan erabakigarria izango delakoan gaude. Elkarrekin aurrera egiteko prest gaude leloarekin abiatuko da mobilizazioa 5:00 Lakasillatik, eta ohiko bilbidea egin ostean Bilboko udaletxean amaituko da. Aurten baina, hainbat berrikuntza gehitu dituzte mobilizazio egunerako, eta goizean goizetik ekintza kulturalak zein sozialak egongo dira Bilboko Alde Zaharrean eta Areatzan, guztiak aldarrikapenez jositakoak. Mahai ingurua, trikitilariak, Kepa Junkera eta Sorginak, eta manifestazioa bukatzean, Anita Parker eta Iratzar taldeen kontzertuak izango dira Areatzan. Sarek antolakuntzan egongo diren bolondresak eskertu ditu, 600 lagun baino gehiago arituko baitira lanean larunbateko manifestazioan. Gaurko agerraldian Bilboko hainbat tabernarik eta kulturarloko lagunek ere babesa adierazi diote urtarrilaren 13ko mobilizazioari. Larunbatean Bilbon egingo dugu gurearen galde, urratsez urratsain beste herri, auzo lagun eta talde, sormena ere jarri dezagun, konponbidearen alde. Ezkerraldeko ernai eta ikasle abertzaleakek euskal preso, iheslari eta deportatu politikoen alde martxan jarri duten dinamikaren baitan, motxiladun umeak hitzaldia antolatu zuten atzo Santurtzin. Txikitatik dispertsioa ezagutu duten Estitzen Artola eta Olatz Iglesiasen eskutik eskutuan egon den errealitatea zabaldu zuten gazteek. Motxiladun aurren gaia, orain arte eskutuan egon den errealitate bat izan da, 30 urtetik ona existitu izan den gaia, baina jendartean zabaldu ez dena. Eta hori oso garrantzitsua dela ikusten dugunez, horregatik hasi genuen dinamika hau, ez? Nolabait, errealitate hau jendeak ezagutzeko, plazaratzeko, eta honen inguruko eztabaida sortzeko. Gaur egun, 113 motxiladun ume daude. Horietako 3 kartzeletan daudenak amekin. Estitzen eta Olatzek beraien esperientzietatik abiatuz dispertsioak aurretan dituen eraginak azaldu zituzten. Esan ohi da, ez? Ez daukanak ongi oidaki eukitzea zein den ona, eta guk motxiladun aurrok badakigu zer den aita eta amaren falta egunerokotasunean sentitzea, ez? Motxiladun aurrok gure gurasoen ausentzia egunero nabaritzen dugu bai etxean, bai ikasgelan, bai edozein lekutan. Gainera, sakabanaketak umen egunerokotasuna baldintzatzen du. Guk bizi osoan zehar uko egin barri izan diegu saskibaloi partiduei, urtebetetze festei, lagunekin asteburu pasai bateari
gurasoak bizitatzeagatik, ez? Eta horiek, detaile txiki horiek dira aur batentzat benetan garrantzitsuak. Heldutzen zaren heinean, hori ez aizu hainbeste inporta, baina uko egin bar diezu, ez dakit, ikasteari, azterketa bati, lan elkarrizketa bati, edolako gauzei, ez? Eta horrek azkenean zure nortasunean edo zure bizitza sozialean daukan eragina kristolakoa da. Ezkerraldeko ikasle eta gazte mugimenduek funtsezkoa ikusten dute gazteriaren inplikazioa euskal preso, ieslari eta deportatu politikoen gaia konpontzeko. Belaunaldi berriek eta batez ere belaunaldi gaztenek ere kontuan izan behar dutela gatazka politiko batean murgilduta dagoela Euskal Herria oraindik ere, oraindik gatazka politiko horrek utzitako ondorioak itxi gabe daudela, horren adibide direla kartzelan dauden euskal preso politikoak, eta bai Euskal Herrira itzuli ezinik dauden ieslari eta deportatu politikoak. Belaunaldi berrien eta gazteon esku batez ere dagoelako behin betiko konponbidea ematea gatazka politikoari, eta horretarako klabea da euskal preso ieslari eta deportatu guztiak etxean eukitzea. Eta horretik dei egiten diogu euskal gazte eta ikasle guztiei larun batean Bilbora joateko. Larun bateko manifestazioari begira, aldarrikapenaz aparte, estitzen eta olatzek senide eta motxiladun umentzat emozionalki duen garrantzia azpimarratu zuten. Nik zapatu honetako mobilizazioan parte hartzeari bi arrazoi nagusi jarriko nizkioke. Alde batetik, jendartearen aldarria kalera ateratzeko egun ezin hobea da. Milaka pertsonek betetzen ditugulako Bilboko kaleak, eta beste alde batetik, manifestazio horrek motxiladun umei eta senide guztioi ematen digun babesa ikaragarria delako, ez? Urteko beste egunetan zehar eta beste mobilizazioetan babestuta sentitzen garen arren, guretzat kristontxutea izaten delako hainbeste jende gu abesten ikustea. Senideentzat esango nuke oso egun berezia izaten dela, urteko egun bereziena, esan dezaket, guretzako ez garelako bakarri sentitzen, kriston babesa sentitzen dugulako. Horregatik, larun batean, 5:00 lakasietik aterako den giza eskubide, konponbide eta bakearen aldeko manifestazioan parte hartzeko deia luzatu zuten. Abenduak 9 Parisen eta urtarrilak 13 izango ditu Bilbon euskal presoen eskubiden aldeko manifestazioan. Parisetik Bilborako bidean jarri da Txema Matanzas presoia Alabedi irratian egin dioten elkarrizketan. Pariseko manifestazioan ustez gauza oso arrakastatsu bat izan du da, eta baino alde bakartasuna ezin daiteke modu bertsuan erabili armagabetzean eta presoen eremuan. Eta zeatik, espetxetako giltzak beraik dezkatelako. Oso interesgarria da nolabait Ipar Euskal Herrian eta Pariseko justizia ministerioaren artean suertatzen ari diren bilkura formalak, nolabait ordezkaritzak eta horrelakoak eta onartzen dirilarik eta orduan ja Parisek hartzen du besteleko erritmo bat. Berandu, baina etortzen ari da. Etortzen ja Frantziatik etortzen ari da zerbait, lerro batean, nik uste dut horrek bere eragina izango duela, gehi nazioartean egin beharko dugun bidea, gehi kolektiboak hartu duen nolabait irtenbide taktiko txiki batzuk eta hainbat egoera komplikaturi irtenbidea emateko eta horri guzti horrik etu behar zaio herri presioa, gizartearen presioa. 10 urte eta 9 hilabeteko zigorra beteta, abenduaren 28an gelditu daske. 1888 auziko azken aurreko presoa da, eta aitortu du ez zuela uste hain luzerako edukiko zutenik preso. Nik neuk ez nuen uste 4 urteko epealdi, baino luzea gurekan emango izango nukeenik. Nik komentzitutu nire kondena, orduan txela 14 urteko azana, eta gerora poliki gorenak eta 11 urte erdira jetxeziana, eta nik esaten nian guztiei, nik urte baino gehiagorik izute emango. Eta horretarko nire azterketaren oinarria zen nola betere ezkera abertzalea, mugimendu abertzaleak, nola betere mugimendu abertzale eraldatzaileak eta ezin lezakela eraman edo aguanta edo eroan beste 4 urteko epealdi bat eta dinamika horretan. Hain zuzen ere, beti ereko empatea jotzen genuen hori, edo nolabitere inpasa edo blokeo eta da generitzen nolabitere egoera ura nolabitere ja eramangarria etzelako, ez zuelako fruturik ematen, eta nik esaten nuen, gutxi gora beran kalkulatzen dut hemen aldaketa bateko beharko duela. Etorri zen, etorri zana. Presoen egoera aldarazteko gakotzat, batasuna eta eskuzabaltasuna dauzka. Uste dut ere badala garaia nolabait ere presoen alde eta preso eskubideen alde jardun gaitezken guztiok
azterketa amankomuna egin dezagun, helburu amankomun horien inguruan eta nola bitere indarrak batu, eta denok gogor bakoitza bere trintxeratik, bakoitza bere estiloarekin eta elkarri moko karitu beharren eta egoera honetatik barre egiten duen bakarra Madril delako eskuzabaltasuna. Osea, egingo dugun guztia egin dezagun eskuzabaltasunarekin, bakoitzak alduen neurrian, moduan, nahiago duen trintxeratik, ikuspegi ezberdinak egon daitezke, baina etxaia estrompatu gabe. Akordioa Junts per Catalunya eta Esquerra Republikanaren artean parlamenteko mailaren osaketari eta investidura saioari begira. Bruselan bildu dira Carles Puigdemont eta Marta Rubira, eta maila gehiengo independentistarekin, alegia Katalunian Komu kanpo utzita osatzea eta Puigdemont presidente izendatzea adostu dute. Bi aukera jarri ditu honek mai gainean, telematikoki egitea, ala ordezkari bat izendatzea kargu hartzea haren ordez egin dezan. Puigdemontek berretsi baitu ez daukala presidente izendatu ezean Kataluniara itzultzeko nahikoa bermerik. Je vais retourner avec sûreté et avec toute la légitimité en Catalogne comme président élu par un parlement, président parlement, que c'est le résultat direct de la volonté des citoyens. Maintenant, aujourd'hui, ça n'est pas possible parce qu'il y a une menace de m'empêcher directement de devenir le président. ERSek parlamenteko zerbitzu juridikoen eskutzi du aukera hoien bideragarritasuna aztertzea, mailaren esku baitago aukera telematikoa baimentzea, baina Espainiako konstituzionalak ohartarazia die, aukera hori balio gabe lezakela. Oriol Junquerasen defentsak bestalde, mailaren osaketara eta investidura saiora joateko baimena eskatu dio auzitegi gorenari, baita Kataluniako kartzela batera gerturatzea ere. Preso eta erbestean dauden hautetsi gehienek aurkeztu dituzte diputatu izateko agiriak, guztiek 3 salbu. Bruselan dauden Lluís Puig eta Clara Ponsattik uko egin diote, gehiengo independentista galtzeko arriskua ekidite aldera, eta Carles Mundok politikagintza instituzionala uztea erabaki du kartzelatik karguekin irten ondoren. Bestelako mugimendurik ere egon da. Jo faig un altre pas al costat, ja en va més un altre pas al costat, i avui precisament fa 2 anys d'aquell primer, un 9 de gener de l'any 2016, ara fa exactament 2 anys, dia per dia, jo vaig anunciar que deixava la presidència de la Generalitat. Bi arrazoi nagusi eman ditu Artur Masek PDECaten presidentzia uzteko. Junts per Kataluniaren emaitza onak ikusita, gizarte zibileko elkarte eta eragileak batu dituen formula auspotu nahi du, aurpegi berrientzat tokia utzita. Eta ez ditu, alderdiaren presidentziaren aukerak mugatu nahi, haren kontrako prozesu eta erabaki judizialak tarteko. Jo crec que aquesta nova etapa que s'obre, aquesta combinació del que ha estat la base del PDECat amb l'aportació nova del Junts per Catalunya, això ara, en aquesta nova etapa, es requereixen nous lideratges. Facilitar l'expansió i l'acceleració del projecte i la implantació del projecte de Junts per Catalunya i el PDECat. Aquesta, com a raó política. I el calendari judicial, com a raó secundària, aquestes 2 coses juntes, a mi m'han portat a materialitzar, insisteixo, una decisió que tenia meditada, que tenia pensada i que avui he comunicat en el propi partit. Aurrez hartutako erabakia balitz ere, aintzat hartzekoa da datorren astelenean emango dutela jakitera Palau kasuaren ebazpena eta bete-betean zipristindu duela horrek Artur Mas. Hasi da De Miguel auziko epaiketa, 26 auzipetu, gehienak EAJko kideoiak, tartean jakina auziari izena ematen dion Alfredo De Miguel, Arabako EAJko bigarrena eta tokiko administrazioetarako diputatu ohia, baina bera bakarrik ez, Araba burubatzarreko Aitor Telleria edo Koldo Otxandiano, Xavier Sánchez Robles Jaurlaritzako gazteria zuzendarioia edo Gurutz Larrañaga kultura sailean Miren Azkarateren bigarrena zena ere auzipetuen zerrendan daude. 11 delitu leporatu dizkiete auzipetuei, besteak beste prebarikazioa, eroskeria, dirua zuritzea, funts publikoak bidegabe erabiltzea, lehiaketa publikoetan prezioak eraldatzea eta agiri publikoak faltsutzea.
15,5 milioi eurotara iristen dira ikertzen ari diren operazioak. 2009ko abenduan atera zen argitara ustezko ustelkeria kasua. Enpresari batek salatu zuen De Miguelek eta Aitor Telleriak 100.000 euroko saria eskatu ziotela, Miñaoko parke teknologikoa zabaltzeko lanak bere enpresaren esku uztearen truke. Hurrengo urteko martxoan atxilotu zuten De Miguel, eroskeria, influentzia trafikoa eta diru zuriketa leporatuta. Eta arekin batera atzeman zituzten Telleria, Otxandiano edo Alfonso Arriola parke teknologikoko zuzendarioia. Ustezko iruzurragatik EAen inoiz egin den epaiketarik handiena da, eta Gasteizko auzitegian obrak egin behar izan dituzte, ez baitzegoen halako dimentsioetarako epaiketa baterako tokirik. 8 urte igaro dira eta kexu agertu da Eusko Alderdi Jeltzalea atzerapenarekin. No, a nosotros nos hubiera gustado que hubiera llegado mucho antes. Es que la justicia, para ser justa, lo que necesita también es ser rápida. Y llevamos 8 años con este asunto, Urrunago ere joan zen itsaso atutxa pasaden astean, Bizkai Burubatzarreko presidenteak adierazi zuen EAJaren kontra egiteko asmoz atzeratu dela, eta epaiketan zehar show mediatikoa aurreikusi zuen. Aitor Estebanek argi bereiztu nahi izan du alderdia eta makroepaiketa, eta berretsi du ez dela alderdiaren finantziazio irregularrik egon. No es el Partido Nacionalista Vasco el que aparece como organización y una financiación del Partido Nacionalista Vasco, sino que se trata de un tema, si es que se prueba y al final, bueno, pues hay unos culpables y se aplican una determinada sentencia y unas penas, bueno, pues en todo caso serán actuaciones individuales, pero que no tienen nada que ver, y esto ha sido probado a lo largo de la instrucción, con una financiación irregular del Partido Nacionalista Vasco. Lo que sí dilucidó el Partido Nacionalista Vasco desde el primer momento, cosa que creo que le ha distinguido de otros partidos políticos, es en la solicitud de entrega de carnets. Fiskalak 200 urte baino gehiagoko espetxe zigorra eskatzen du auzipetu guztientzako eskaerak batuta, eta 54 urteko zigorra De Miguelentzat, ustez sareko burua zelakoan. Desproportzionatu jo izan dute EAJko buruzagiek eskaera hori. Los casos que hoy en día podemos estar conociendo, como el caso Bárcenas o el caso Nos, y vemos también las peticiones que se hacen, y no hay más que corregir lo que puedan ser una interpretación del nivel de penas que se solicitan. Epaiketaren lehen asteak prozedurari buruzko kontuak analizatzeko izango dira, eta ez da auzipetuen deklaraziorik egongo otsailaren 19 arte. Luze joko du epaiketak, 100 saio baino gehiago izango dira, 12 ataletan antolatuta, eta 150 lekukok eta perituk deklaratuko dute. Urriaren 25 arte luzatuko dela aurreikusten da. Lauko alderdiek eta Nafarroako gobernuak aste honetan lan batzordea sortuko dute estatuak itzuli behar dituen 215 milioien inbertsioaz eztabaidatzeko. Izan ere, kasik 3 urteko atzerapenarekin, baina hitzarmen ekonomikoaren akordioa erdietsi zuten bi gobernuek abenduaren bukaeran. Madrilen, Espainiako eta Nafarroako gobernuek 2015-tik 2019 bitarteko ekarpenaren kalkuluaren hitzarmena sinatu zuten. Nafarroak Espainiari ordaindu beharreko kopurua 5 urtean behin negoziatzen da, baina 2015-tik geldirik zegoen hitzarmena. Nafarroako gobernuak akordioa erdietsi aurretik ordea, kontuak aztertu eta iragarri zuen Nafarren interesen kalterako zegokiona baino gehiago ordaintzen ziola Espainiako gobernuari. Datuak zehazte aldera, estatuaren inbertsioak jaisten ziren bitartean, Nafarroak egindako ekarpena gero eta handiagoa zen gobernuko datuen arabera. Horren aitzinean, estatuak eskatzen zituen 610 milioi eurotik 520 jaisteko proposamena egin zuen lauko alderdiak babesten duen gobernuak. Sinaduraren ondotik ordea, are gutxiago izanen da 287,7 milioi euro izatea hitzartu baitute. Horrek erran nahi du, Nafarroaren alde 215 milioi euro izanen direla. Gobernua sostengatzen duten alderdiek zein oposizioak positiboki baloratu dute hitzarmena. UPNeko eledun Javier Esparzaren iritziz, Espainiaren leialtasunari esker lortu da akordioa, baina Barkosen gobernuari egotzi dio argi ez utzi izana, nora bideratuko diren 215 milioi euro horiek. Gero Abaiko Koldo Martinezek berriz, egungo gobernuaren kudeak eta txukunari esker lortu dela azpimarratu zuen atzoko agerraldian, borondatea dagoenean, gauzak lortu daitezkela ere erantzi zuen.
Espainiako gobernuak Nafarroari itzuli behar dion diru kopuruak zein bide hartuko duen ez da argitu oraindik ordea. Euskal Herria Bilduk, Izquierda Ezkerrak eta Podemos Ahaldukuk dagoeneko errana dute azpiegitura publikoetan behar berezia dagoela. Gero baikere norabide bera hartu duen arren, ogasuneko aferak ere kontuan eduki behar direla azaldu du. Aste honetan hasiko dira lan batzordea osatzen, erabakiak garatzeko. Auzoan bizilagunek zuzenean kudeatutako espazio baten beharra ikusita sortu zen Kaiene proiektua Otxarkoagan. Auzoko mugimendu sozialen eta erakunde politiko eta herriko ezberdinen bultzadaz jaio da, alternatibak sortzeko asmoarekin. Auzoan badaude udal zerbitzu batzuk, baina ez dira llegatzen auzo guztira. Behar handiak badaude auzoko proiektuak aurrera eramateko. Ikusi genuen proiektu bezala bilgune bat auzo beratik sortutako proiektuak aurrera eramateko. Proiektu irekia da, nahi dugula horizontala, hemen ez dago inor beste baten menpe, inor auzoak azken finean ere markatuko du erritmoa, ezen nahi duen, guk ideia batzuk izan ditugu, baina zorionez proiektu honetan auzoko elkarte asko apuntatu dira, edo daude proiektu honen alde, familia elkartekoa, merkatari elkartea bebai, euskara aldekago mugimenduak, zera konpartzak, Elizatik gertu daude mugimendu batzuk. 3 zutabe dira Kaiene proiektuaren oinarri. Batetik, auzokideek kudeatuko duten espazio autogestionatu eta komunitarioa egongo da. Bertan, herri eskola, gizarte prestazioei buruzko aholkularitza zein euskailu solidarioa egongo da. Bestetik, aktivismorako Ateneoa ere izango da. Eta azkenik, errefusiatuentzako harrera etxea. Errefusiatuen edo migratzaileen presentzia batzutan ez dela oso errez hartzen, baina nik uste argudioak izan baditugula eta izango dugula aukera zera saltzeko. Eta egia da, Bizkaiara esango dizut, baina da ikusten dena gero eta jende gehiago ari dela ailegatzen gure hirietara, bai Bilbora, Santurtzin gertatzen ari dena, baina bebai Irunen badago sekulako mugimendua, errefusiatu migratzaileen mugimendua, eta arazo hori hor dago, eta arazo horri aurre egin beharko diogu. Auzoan eurentzako egokia den gunea aukeratuta dute jada, mojen bizilekua izandakoa. Bilboko udala da jabea eta BBK kudeatzailea, eta espazioak bertan bera utzita urte bi daramatzan arren, iragan urtarrilaren 5etik segurtasun enpresa baten zerbitzua kontratatu dituzte. Kaienetik desobedientzia zibilez erantzungo dutela adierazi dute. Badakigun ere ez udalak ez da BBK ere ez daukatela inolako proiekturik hemen egiteko. 5 urte edo darama iaitxita espazio hau. Hala ere nahiko egoera honean dago, eta guk nahi diogu hori irtenbidea bat eman espazio honi, proiektua daukagu, eta orain nahi eta nahi asko izan behar negoziatu beharko dugu printzipioz BBK-rekin, eta udalarekin zer egin beharko dugu, baina hor gaude pizka bat orain estrategia diseinatzen, zer zintzuk izan gaudiren gure marra gorriak, eta prozesu honetan gaude, baina Kaiene naiz eta zede edo lekua ez izan, Kaiene proiektua bizirik dago, eta hori importantea, proiektua bizirik dagoela.
Iruñeko udalak mugikortasun urriko pertsonei zuzendutako taxi bonuetako laguntza programara, iaz bezala 180.000 euro bideratuko du 2018 urterako. Programaren xedea mugikortasun arazoak dituzten pertsonek egokitutako garraiobide bat erabiltzea da, taxia hain zuzen ere, hiri garraio kolektiboaren alternatiba gisa. Horrekin batera, hiriko joan etorrietan laguntzea bizi modu independentea izateko eta ondorioz gainerako herritarren eskubide berberak edukitzea bultzatu nahi dutela adierazi du udalak. Iaz, 385 lagun izan ziren programaren onuradun, aurreko urtean baino 96 gehiago alegia. Izan ere, pasaden urteko aurrekontu partida 30.000 eurotan handitu egin zen. Ekimen honen bidez, taxi bonu txartel elektronikoak baliatu ahalko dituzte mugikortasun urriko pertsonek Iruñ herrian egindako joan etorri pertsonaletarako. Deitutako diru laguntzak jasotzeko zenbait irizpide betetzea beharrezkoa da. Besteak beste, Iruñean erroldatuta egotea eta 130tik gorako desgaitasun maila edukitzea. Onuradunek gehienez ere jaso dezaketen diru kopurua garraio kolektiboa erabiltzeko zailtasun mailaren baremoan lortutako puntuazioaren araberakoa izango da. Eskabideak aurkezteko epea gaur asteazkenarekin hasi egin da. Interesdunek edozein erregistrotan eskabidea aurkeztu behar dute abenduaren 31 arte. Jada programaren erabiltzaile direnak 15 eguneko epea daukate eskabidea aurkezteko. Proiektua mamitzen denbora luzez egon ostean, abenduan ireki zituen ateak Labore Bilbok. Kontsumo elkarteak Bilboko Santutxu auzoan zabaldu du denda fisikoa. Agroekologian oinarritutako produktuak dituzte salgai bertan. Kalitatea eta ekoizlekiko harreman hurbila bereizgarri dituztelarik. Labore duela 2 urte hasi izan martxan, pizkara bat ikusita gaur egungo elikadurak izan da bene, sortu den negozioakin, erantzun bat emoteko eta beste alternatiba bat aukera bat emateko, ezta? Izan da ibilbide bat, pizkatxo bat luzea, jendea pizkatxo kontzientziatu, horretarako jardunaldi batzuk egin ziren iaz IPS-ekin batera, eta ikusi izan, behintzat, gizartean bazegoela interesa elikadura burujabetzan inguruan eta beste era batera kontsumitzeko aukera edo behintzat erosketak egiteko aukera hori izatea, ezta? Auzolanean oinarritutako proiektu bat da, uste dugulako horrelako proiektu batian, jendearen edo inguruko jendearen ekarpena beharrezkoa dela, irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, horrek ez da nahi dirurik ezin da nahi irabazi, baina bintzat hori soltasuna egotea erabakitzerako orduan eta bazkideak ere bai izatea proiektuaren parte. Nire ustez, gero eta konstienteago izan behar dugu jaten dugunarekin eta erosten dugunarekin, bai kalitatean, baldintzetan, nondik datorren. Ni laborakide egin naiz gure nekazarien eta beltzainen duintasuna bultzatzeko eta haiekin hurbileko harremanak garatzeko. Elikadura burujabetzaren aldeko apustua egin dute Laboren, bertoko elikagaiak prezio justuan erosi eta salduz. Hartara kontsumitzaileek eskura dituzte kalitatezko produktuak eta nekazariek prezio duin bat jasotzen dute. Elikadura burujabetza da, ekoizleek beraiek hautatzea, ze ekoitzi nola ekoitzi eta aski izatea ekoizpen eredu bat aukeratzeko, ezta? Eta ez izatea enpresa handien menpe. Orduan, kontsumitzailean lanetik dakaguna da, ekoizpen mota hori bultzatzeko aukera. Eta hau sortu da, ekoizle txiki horiei eta babesa emoteko aukerarekin. Gure filosofiako beste alde bat, ezta? Ekoizleekin harreman zuzena izatea eta alde heinean kontsumitzaileak eta ekoizleak zuzeneko harremana izatea. Askotan etortzen dira kanpoko produktuak eta ikusten ditugu oso prezio merkeetan, baina berez zein da ekoizpen horren prezio, ezta? Orduan guk hautatzen dugun prezioa da prezio justua.
ekoizleei presio justu bat ordaintzea, eta gero bazkidei edo kontsumitzaileek ere presio justu bat ordaintzea elikagaietan. Orduan, zein da gure guk egiten duguna da, margen oso txikia igo produktuei, proiektu hau mantendu ahal izateko eta ez negozio bilakatzeko. Badirudi elikagai ekologikoak modan daudela, gero eta supermerkatu kate gehiago irekitzen ari dira ekologiko etiketarekin, baina zerk ezberdintzen du labore horietatik? Mugimendu ekologikoaren ere horrekin negozio bihurtzen ari da, eta orduan alderatuta produktu ekologikoen denda batekin, hemen bertako produktuak hautatzen ditugu. Besteek adibidez, ekartzen dituzte produktu ekologikoak, baina berdin du nondik ekartzen diren eta zeinek ekoitzita dagoen, ez? Eta askotan horiek ere izaten dira kate handiek mugitzen dituzten produktuak. Orduan guk hemen egiten dugun apustua da bertako ekoizleei eta gertuko ekoizleei erostea. Horrela badakigulako nola ekoitzita dagoen, zeinek ekoitzi duen eta nondik datorren. Badago, eta batez ere Bizkaian, agroekologia inguruko mugimenduan, ekoizle asko daude eta kontsumo talde asko, azken urteetan, saskiak banatu izan direla, eta banatzen direla. Eta proiektu horrek beharrezkoak dira eta egon behar dira, baina laboren egin genuen izan zen beste pausu bat. Hau da, astean, egun batean edo bitan jaso beharrean gure erosketak, denda itxura emon eta bakoitzak alduenean eta erosiel izateko. Eta, printzipioz, ekoizleen aldetikan onarpena ona izan da. Nik uste eurek ere interesa dutela bezkatxo bat horrelako proiektuak bultzatu ahal izateko. Eta, interesa badago eta bai ekoizleen aldetik eta bai bazkide edo kontsumitzaileen aldetik. Laboreren sedetako bat danez, bazkidei erakustea edo azaltzea produktu bakoitza nork ekoizten duen eta nola ekoitzita dagoen, produktu guztiei jarri diegu etiketa bat, informatuz, nondi datorren, nor den ekoizlea eta ze ekoizpen mota daukan produktu bakoitzak. Ketchup bat dakagu, hau gainera da proiektu bat Zeberio aldean dagoen kontzerbera kolektibo batena, eta bertan baserritarrak kontzerbak egiten dituzten, eta badaukagu kasunetan sortu da ekoizlea, nundi datorren Zeberiotik dator eta ze ekoizpen mota dakan etiketan ikusi aldugu, ez?